Amar, laugarren postua zuretzat, Gabrik bigarren, orokorrean taldearentzat egun ona, baina pena kajak aurre gertu dizue. Bai, barekigun karrera gogorra izango zela ez, nahiko repetxeroa taula eta bueno, beti aurrera jokatu du, beti eukidu presentzia aurreko eskapada horrekin. Eta bueno, azkenean ez du irabazi, baina karrera polita urtentzako. Jokatzeko eguna zen? Bai, azkenean esaten da hemen esprina egin dela, baina bakigu joku asko muten dauen lasterketia dela, eta hola izan da, así que egurra. Sorte txarra katearekin, bestela hor lehiatzeko moduan zinen? Bai, hor, azkenengo repetxuan Alain Suarezekin iezin jot, oso fuerte negoen gaur egisa esan, eta gero esprinera begira azkenengo kilometroan katea urtentzat eta pena izan da. Baina, bueno, karrerak hola izaten dira, así que posik. Zorionak. Eskerrik asko.